Esperientzia bakarra izan dut haur literatura idaztearen inguruan, eta hori izan zen txalapartak eskatuta idatzen nuen Malcolm Xen biografia bat, gaztetxoei aurrei zuzendua, 13-15 urte arteko aurrei bereziki. Eta bitxia izan zen konturatu nintzelako ez dela bakarrik pertsonaiaren inguruan datu biografikoak ematea, baizik eta testu inguru historikoa ere kokatu behar zela. Ze askotan helduek berezkotza dituzten erreferentziak gazteek ez dituzte eta saldu egin behar zaizkie. Eta gero hain pertsonaia eztabaidatua izanik, nire helburua izan zen beti ere gaztetxoei datu zenbait ematea, beraiek beraien hausnarketa egin zezaten. Zeri buruz eta bereziki Malcolm Xentzat eta Malcolm Xen figuran hain bere bizikoa den gai bati buruz, indarkeriaren inguruan. Eta kontutan izanek horrek ere gure testu inguru gizartean duen garrantzia eta zein gai sakona den horren guren hausnarketa bat abiaz ezatela, hori zen esango dugu anbizio handiko helburua, baina berez biografiaren helburua hori izan zen. Eta harrera ere halakoa izan zuen, hau da, eztabaidatua zenbait jenderen partetik, eta gero bitxia, ze adibidez inoiz gertatu izan zen jakitea, nazio artean beste nire lan batzu baino gehiago hori ezagutzen zutela adibidez, ezta? Bitxia baita, txalapartak egin zen eskakizuna, Malcolm X aurrei esplikatua. Behin gertatu zitzaien unbetalde batekin ni nengoen liburua azaltzen edo testu inguratzen, eta esan nien, ezagutzen duzue Malcolm X? Oinarrizko galdera hasteko. Eta denek, ez dakigu ezer bat ere ez. Ez, eta esan nien, ze arrazatakoa zen, eta esan zaten beltza, eta esan nien, badakizu ez zerbait, eta gainera ez detaile bat, baizik eta hortaz hitz egitera datorren pertsonaia da, bera arrazaz, eta arraza horrek bizi duen egoeraz, ez? Umeek izaten dute normalean guk uste duguna baino jakinmin askoz handiagoa, eta gaitasun askoz handiagoa ideia abstraktuak eta konplexuak eta gauzak ulertzeko. Eta beraz, umeekin izan dudan tratu hori ez da oso luzea izan, eta gainera denbora labur bat urrunaia geratzen zaitez, baina izan da helduekin baino askoz gardenagoa da eta errazagoa, eta ez da galdera gutxiago egiten dituztelako, galdera askoz gehiago egiten dituzte, baina beste aurreiritzi batzuekin edo askoz aurreiritzi gutxiagorekin. Badago idaztearen grina bat, idazten duen guztiek sentitzen dutena eta hori asetzeko idazten dute. Baina grina hori esango nuke ez du zertan idazle guztietan horrela izan behar, baina nik uste dut orokorrean grina bikoitza dela edo behintzat bi aurpegi dituen grina dela. Eta da, batetik norbere barruko korapiloak denok ditugunak ulertzeko, askatzeko modu bat dela idaztea, 1000 daude bat idaztea da, eta beste batetik badago ezagutzen ez duzun eta abstraktua den norbaitekin komunikatzeko grina. Komunikatzeko gogoa ere oso berezkoa dugu denok, ez? Eta nik uste dut idazketan bila daudela, eta beraz idatze daiteke norberarentzako eta norbere intimitaterako, eta badira gainera holakoak egiten ditugu maiz, ez? Idazte ditugu askotan nik neu nire burua ordenatzeko batzuetan testeinoarentzako. Eta gero badago grina bat komunikatzeko. Eta ez da bakarrik idazleena, esan nahi da, liburuak argitaratzen dituztena. Internetek adibidez erakutsi dituzten unibertsala den grina hori, gogo hori. Gizarte saretan norbaitek bere egunekotasuna kontatzen duenean, bere blogean zerbait kontatzen duenean mundura atera nahi du eta plazara atera nahi du. Beraz horrek erakusten du norbaiten bilari gara, ez dakigu nor garen, ez bada elkarrizketaren bidez, besteen behar hori daukagu. Eta beraz, idatzi daiteke norberarentzako, baina nik uste dut eta oso presente daukat idazten duenen norbaitentzako ari naiz. Ez ezaguna da, abstraktua da, baina norbait dago eta komunikazio hori bilatzen dut idazterakoan. Nik oso txikitatik idatzi dut, eta gerora aztertu dut zergatik hasi nintzen, baina oso erabilgarria izan zait bizitzan. Eta konturatu naiz, idazteko ohitura hori izateak ematen dizula leku bat pribatua eta intimo eta zurea dena. Eta nolabait salbu dagoena, eta beti balioko dizuna. Zorionez, idazleak ez du ezer behar, ez du azpigiturari behar, ez da aktoreak beste bat behar du behintzat. Idazleak ez, eta interneteko honetan are gutxiago. Beraz, edozein idazle gazteri, hasi berriri, idazaletasuna duen edonori, esango nioke egin ariketa hori, trebatu ez daitez leku horretan egotera, eta egin olgetan.
ez pentsa nor dagoen beste aldean edo ez izan zorrotzegi zure buruarekin. Behar da kritiko bat norbere barruan, baina kritikoak ezin du kontrola izan. Kritikoak kontrola baldin badu, inoiz ez duzu idatziko. Ume txikiak ez du idazten ondo egitearren, gustatu egiten zaiolako. Gustu hori beti mantendu.